guztioi, guk debatzenen momeatzen gelako gara, osteraldo Jokin Uranga bertsularekin eta bertsogintza ikasten dugu. Gaur bertsogintza antzezpen bat egitera datorkizuen. Irutzerituen ipuina antzeztuko dugu. Narratzailea, Beñat, Gorka, Iraia, Jule, Katza, Mirari, Iker, eta Elena izango dira. Otsoa, Martin, Xavier, eta Joseba izango dira. Txerria, Igor, Arazi, Ainhoa, Libe, Atxin, Manez, eta Zara izango dira. Zuen guztokoa ezatea, espero dugu. Txalo berro. Oraintxe nator ni kontatzera sekulako albistea. Antzerki polit bat ikusteko ta momentu egokia. Inoai ez da izu, ta zazue aztia. Eroso jarri ta arientzun, gure bertso antzerkia. Etxolatxo bat egin nahi zuten, berenera nola ala. Eta bazoan zegoen ezon sekulako materiala. Batek adreiluz, besteak las dos, hirugarren atalbola. Garraio lana, anai artean, nahiko zaila izango zera. Bazo hartako otsoa zuen, bere izena Ernesto. Eta gainera matxurkeriak egiterakoan listo. Bazora joan, ta gaiztokeri, asko egiteko. Otso gaiztoa antxe zegoen, beraie jateko presto. Hona etorri eta horiek ikusi ditu lanean, eta plantxo bat bururatu zait niri hemen bat-batean. Potol-potolak eta mantxoak izbegi bizta batean. Hiru txerritxo gordin-gordinik hango ditu nik gorpean. Nire etxea lastozkoa da, ta gainera oso fina. Nirea berriz egurrezkoa, gehien jarria dut grina. Niri problemak etxerekuntzan, sortua zaizkit makina. Nirea berriz sendoagoa, adreilu asko zegina. Nion untzaino etorrian naiz, intentzio txar batekin. Eta etxea biriketako arnak saldu ladez egin. Bere lordadin aleginetan, bere aurrean putz egin. Otso erraza sueltatu zait, nahi bandin bat dezu jakin. Anaiarena noa korrikan, daukadalako premia. Etxerik gabe utzi naueta, ezin jasan miseria. Atzeti daukat, arnaz ez duka, usaituz nire mamian. Anai maitea, laguna zazun, aina momentu larria. Zerritxo honek oraingo hontan eskutan
hortxe, emango zuztoritzala. Iru txerritxo, iru usaiko zoa, hemendik nabaritzela. Ahoa txistuz, beteta dauka, ez dut aukera makala. Hor dator gure otxozitara, gu jateko duaz moa, baina ez daki guk hemen behan prestatu dugun jokoa. Adian aiok hor datorreta ikusteko dut gogoa, laster probatu egingo baitu gure lapiko berroa. Itxo gaixoa erori zaigu, lapiko erdian, eta irten du gure etxetik, eskuak ditu ipurdian. Damutu zaio, ez da itzuliko, hori gara traberiu. Agur bero bat bidaltzen diok, gure entzulegoari. Bere presentzi, fina gaur hemen, guk dugulako nafari. Gu bertzontzerki, gu gaur egiten, bertzozare direnari. Hurrengo baten, bestean beste, egon zaretelakoa di. Zuan oztopa esan delakoan, agurtzen gara, beste bat arte. Gustatu zaizue!